Eskolara joateko autobusa galdu nuen eta nire amak eraman ninduen. Bide motza zen. Herri batetik bestera. Ni kotxeko atzekaldean indoan, segurtasun muari gabe ez da umetxen aurkitzorik gabe, lehen ez dugolako. Nire ama zigarro bat hartzera joan zen, eta nik betiko ama, ezer, ezak izer, eta burua txatu zuen erako, ja, kamioi handi batren kontra jo genuen. Ni hori kotxetik atera, amilduta atera nintzen, eta ikusten duzuena.